gaurko bigarrengo platera eta elkarrekin egingo deun azken platera, ezta? Bueno, zeinetaki. Zein edaki, arrazoi du, gaurko batika. Azte honen txampa. Behar bada, beste momentu batean berriz alkartuko, ezta? Bai. Esperantza horrekin, Bai. hori da. Nola du izena, gaurko platerak? Bukatzeko, ni bentsan dut eraik onena lehatza saltza berdin, ez? Oso ondo, Kokotxakin eta txirlakin. hori da. Esango izkizuet osagaiak momentu batean. Txirlak, legatz kokotxak, irina, perexila, pipermina, lehatza, ardo txurila, arraiura, eta hemen, olio pixka bat. Berakatzaz gozatuta, edo baratxuriez gozatuta, bitako bat. Vale. Bueno, lehen, hemen ez dakagunez brazaik, guk egiten duena da lehatza. Etxen honezke hori ingo zinuke brazan o parrilan. Bai. Hori da, bai. Egiten duena da, solomo bixak batu eta olanik egin, ez erditik ez ikatzeko, porque eileike olanik brazan, baina zikatu egingo litzake. Hori. Orduan, egiten duela ipini olako baten, parrilla baten. Bai, Eta, parrillera batean, bai, kolokatu. azala aldetik erre, Bai, bezetik azala aldetik erre, eta eroia sartzen du saltza berdetan. Beira. Orduan, bueno, lehen hau gero engau. Kalanta, pipermina. Bai. Ingo daztatzeko orduan, izango da kontua. Gehiagik ikatzen mari mari, ez? Ez. Bueno, urun bizkat. Zuzenean, saltza berde bat egingo duzu, eta? Bai. Beste egun baten esan gendu modun, egingo genduela, bueno. Hori da. Itza bete. Hoxe. Orduan esan ginen? Ez pentsateko guzurtixak gazela. Hori da, guk esan ginen. Beste egun batean egingo dugu. Gaur, hemen, jumaino lehenotik jo, saltza berdi egiten. Bueno. Bizkat, urune egozten danin. Bai, lasai, zu lasai. Zengo duguena da, ardau zurixe bota, eta gero ja, Arraibura. beran teksturi hartu arte, fumeta botaten jongoa. Oso bizkat. Bueno, bizkat. Bi bizkat. Piskat. Jakin dut, behar errealtzalia dela. Bueno, ni Hori harritzekoa, baina. Bai. Bai, beste egun baten esan eban modun, aurreraku, gero Eibar eta gero Reala. Bai. Izan zea Manchesterren? Ez. Astirik ez, ezta? Ipuruan ez bana zegoen, Manchesterren egoteko. Baizu, maginak hundia, zea Manchesterraino, igual berta ez dian aguten. Danetik, han. Ja, baina, bueno. Baina zerbait bihar da ertentzekora. Gaz bitxkat botako zau. Gutxi gora bera egin da, orduan, ja, teksturaz ikusten badu logitzen dela, ja fumuet gehiago botako zau, on bitxartin, engo duguenara ja, lehatza. Buelta lehatza. Bai. Hemen ezakagun ez brazan, brazaik, plantxanen gau. Hau, honek arrainak danak nire lagun Guillermo ekarteza, ze dauke arrain degiz Eibarren, eta da nire bizitza guzti nibi izana 7. portalin, eta bera 9. Eta hon dauke arrain degiz Eibarren, eta bueno, bera hieroztetat arraine. Guillermo? Burgoa, Guillermo Burgoa. Triatlo hilari handix izan zen hori be. Bai. Ze ondo, zema kirola dari. Ondo. Bai. Bueno, ia hau berotzen dan. Eta ja gero ona botako, ja hau berotzen danin eta egiten gabe izenin, botako honek ia zabaltzen dizen. Eta gero azkanengoko momentun kokotxak, ze kokotxak denpora gutxi bider. Oso gutxi? Bai. Erki. Hau buru dala usteot. Bizatitan, lehatza. Solomugaz. Hori da. Erditik ez ikatzeko. Hau, pixkat.
Arraiura pitin bat gehiago. Perrexileko bukaeran botatzen diozu? Bai, ez da? Perrexile bukaeran. Bai, bezalanik baltzitu egiten da. Hori da, marroi kolori hartzen du, eta ez gu nahi deu. Bueno, hori berdura guztik modun, ez? Azkanin, Bai. izemat eta denbora gexauan Euki? berotan euki, hori egiten. Koloria galtzen du. Kolori galtzen da. Horreitik egiten da bai askotan berdurak eta guk aldente... Barazkiak. Bai, barazkiak aldente egiten dugu, ba hori, kolori ez galtzeko, askoz, platerin askoz be politxaua ikusten da leka berde bat, Bai. zanabixa naranja bat, Hori da. zainzuri trigero bat. Gari zeinzuriak. Baina zainzuri, baina berdi padiz. Bai, ba, gari. Ja, baina Trigero gari zeinzuriak. Ba, baina zainzuri zuri de. Ez. Ez dakit. Datorren aztian ikusiko zuzen bat iradokizun etorriko zaizkigun. Mongontan. Dana neure kontran. Hauken du motzeu espikateko Bai, asko. hori da. Horrek eman dio bere gustua eta oan kendu zazu, gehiagi pikatu baino lehenago. Hemo duena proba bizkat, ia gatzin ondo dan. Ni pentsen do baier, nire bazu proba. Ez, ni bukaeran. Ja, baina, bueno, Ni bukaeran zango xut ondo, nogazki duen bitartian zure lana da. Bai. geiztotasune da hori. Ez da gaiztotasuna, nik azkenengo ikutua ematen diot, claro. Lehiaketa bada, gero jarriko izut nota. Bueno. Listo da, alde bizitatik. Hau, kentzeko Bai. mauan, ez da? Bai. Honengo dagoena da, gitxike, Hola, xen pixka lagundu, bai. Zua pixkatik joingo diot, hola xen. Bai. Egile esan da, saltza oso fina, bire honetik guaz. Bai. Bire honetik Eta gero, aldazai. honengo dagoena da, ja, txirlak, ja, uretatik pasadoz, eta botain. Guk hau bai egiten duguna da, ja, bertan, sukaldin laban bukatzen dugu, Bai. porque laban beste hori bat emotetza, eta ez da pegaten azpire. Asko sobeto. Osa, momentu honetan, etxien enezkio, labian nola zartuko Bai. zinuke. Bai. Bueno, gu labi ere badaka, baina momentu honetan onde dugu. Ez, baina honek plastikoz kuketa dizenez, ba, bueno. Ah, claro. Danien, sabe, estás al tanto, Aztelenan ondo nioen da, al tanto, gonbide. Hori da. Ia gunen baten irujo fuerte domotetzan pareta purtute niri humon bizan burun. Hori da. Pelotasun etxea, salto, tak. Bueno, nik buelti mongo zaura pentsen honik. Ez, buelti. Ah, voltea. Ez, asko pegada. Espiko aldin. Tingo zuatea. Ez buelti gona azkena, ia. Nahi zan ezkio, zean paletaz, badakate zabaloa, igual beha hobia. Eteko isut. Oina listo. Ja horrek egin arte. Mejilla. Erake, Juan. Hemendikan ikusle guztiai agurtu nahi diet, bati bat baitugu hainbat ikusten gaituela egunero. Baskalonduan iseri eta guri ikusten. Eguna jun da eguna etorri. Gaurko honetan behatzegarrengo astean. Eskerrak zue guztioi ikusten zuelako guk hemen jarraituko dugu. Sukaldare batekin, biztiakin, hola xen. Aukera eman diogu Joseba Bergara etortzeko. Nungua txaltxakua, izatez ondarrutarra, hori garbi gelditu da. Baina bera momentu honetan, Eibarren txaltxan. Ezta? Bai. Eta ia, hasi egiten duen antxe, Ibarren gustura gazela, eta Hori da. ia, jende asko etorten dan. Hemendikan aurrera, dudipen. Beti izan da, txaltxan, baina, orain, Nun ez aztazut, da zela espatula zabalauak. hemen txen. Bat, Bale, bateaz nahi. batekineko, Bai, hori da. zerk asko.
Ai, ez daiko askuria. Lau sartu dituzu eta lau bilatu, Bita, antxo. Hemen papelare darakaten. Hori da. Itxura, itzela. Haze suertia dakaten, nik hau dastatu beharra. Ia hona dan. Bai, igual izango izut, lasai asko. Hemen. Gaurko eta gure asteko azken platera. Eta dastatu baino lehen gure xefaren azken ukitua. Oliba olioa, pipermina, irina, ardo txuria, arraiura, saltza berdea egin. Legatza oliotan buelta eta buelta egin. Eta saltza berdeari gehitu. Txirlak eta kokotxak ipini. Dastatzeko momentua. Tekstura... Kokotxare bai. Aulestiko gizati bat. Bertatik ekarrita. Olako saltzakin ogila baina ezin du falta, ezta? Ez, Azkari batien ogila. ezin lekin falta. Ezin lekin Nitzako falta. ez bintzat. Hori da, nahi da saltza poixu izan, ogilan laguntzakin, ohandik etare hobia. Mila esker etortzegatikan, Zeuei, ekartea txik neuri ona. oso ondo pasadet, Neupe bai. tipo humoretsua zea, parre alaria, eta gustora jardun zetekin esan da, Pozena, eskerrik asko, neube bai. Zure bai, ezta? Bai, Gogoratu guztioi, txaltxan dagoela, zuen zain. Bertan, ikusiko dituzue eta jateko aukera izango duzue, olako plater goxuak. Hau, eta aste guztien ikusitako plater guztiak. Gu bagoaz, urrengo aste arte, eta datorren astelenean beste norbait izango da. Zein ote da? Zuek gure zaion eta ikusiko duzue. Nik ez dizuet esango, zuek ikusi. Aio, agur.